Eta gero basa ondon, esate joan ez argirik eta ez aurik. Bizimodu aldaketa itzela, ez da? Kompleto. Bizimodu, esate joan, euren familien pobre hausala hemengo baino. Eta kultura aldetik eta konpara berez. Honek asko ere kultuak asko lehi dute, hemen zagondo goikon. Baina, eure kaputxue kurioso hau bizizela. Hemen baino kurioso hau, hemen lapikoko jaten zala egurdin, eta sobraten basan gauen bere lapikoko dino, eta naskamotil hitzelak dino, baina hori, jan bai, baina zentzilio ez eta horio eta gitxi, zaten, patatadea, kasula ondi patatak asimini, eta ondo nalana sarten baltza txikitsu eta eukitxe dela, eta zuteko prasan beko zutea, eta zuteko prasana berakatza putxueteaz edo aputxue prigidu, eta txust, abota, eta hori dino, kondimentu gitxi, sustentzi gitxiko, kopla gitxiko, bai, aian platerka dakaren eskamotile peitzelak. Gero,